Bai, berdin. Bueno, lehenengo, nola dago taldea, 2 aste lehiatu gabe, nola daude jokalariak? Bueno, ba, lehen da bizi urte berri on, dan hori, eta ba, bueno, jokalariak ondo, ba, printzipioz, oso ondo entrenatu dute azkenengo 2 asteetan, eta bueno, ba, uste dut, gehienak ondo daudela, Correa kenduta, bueno, txartelak dituela eta gainera lesionatuta dagoela, eta Gustavo kenduta, ba, lesionatuta dagoela be bai, beste guztiak ba, ondo. Pentsatzen dut lehiatzeko gogoekin arituko zaretela, ezta? Bereziki ikusita azkeneko neurketa kopako hori nola joan zen. Ondo gaude, uste dut gogoakin, oin bigarren itzulia hasten da, eta bueno, ba, oin partiduak gero eta zailagoak dira, ba, danak daukagulako asko jokoan, eta bueno, ba, gogoakin berriro Ipuruara bueltatzen gara, eta ora, esaten dizudan bezala, ba, ia hasiera ona ematen diogun bigarren itzuliari, ez. Horixe da, bigarren itzulia hasiko da, ze balorazio egiten duzu lehenengo itzuliaz? Ba, igoera postuetan gaude. Hori da baloraziorik onena, ba, oso ona, ez? Oin jarraitu behar dugu horrela, hori da egin behar duguna, baina orain artekoa, ba, hori, igoerako postuetan gaude, beti daude gauzak hobetzeko, logikoki, hor jarraitzeko, ba, gauzak oso ondo egin behar direlako, baina, ba, bueno, balorazioa logikoki ona izan behar da, ez. Ipuruara itzultzen zarete, ez, urteko lehen partida, eta gainera bi partida jarraian Ipuruan, azken bi sailkatuen aurka. Hasiera batean behintzat Eibar da favorito bi lehietan. Bueno, favorito izateak ez dizu punturik ematen, ez? Gero erakutsi behar duzu zelaian. Egia da, ba, bueno, hori, ba, irabazteko partidu onak egin behar direla, ba, badakizue, ba, kategoria hontan, partiduak oso berdinduta izaten direla, oso zaila da dela irabaztea edozeini, eta orain bigarren itzulian are gehiago, ez? Eta, bueno, ba, partidu guztiak zailak izan dira orain arte, eta ez dugu espero besterik partidu hauetaz, eh? Eta gauzak ondo egin behar dira, eta jarraitu gauzak ondo egiten partiduak irabazteko, ez. Anesek atzo zioen, ikusita ez da, partida tranpa izan daitekeela igandekoa eta hurrengo astekoa. Ez dut uste, ez? Ez nago ados, bueno, ez nagoela ados, baizik eta partidu tranpa da pentsatzen duzunean irabaziko duzula eta gero ez duzunean irabazten, ez? Nere ustez, bigarren mailan ez dago partidu tranparik, ze danak dakigu, ba, danan kontra oso zaila dala. Eta hori ez duenak espero, ba orduan da tranpan erortzen dala, ez? Baina gu ez gara tranpa horretan eroriko, jakinda, ba, arerio zailen kontra jokatzen dugula, ez? Gero beste gauza bat izango da, ba, emaitza edo partiduan ze gertatzen da, baina gu aldez aurretik oso jarrita gaude, jakinda, ba, partidua ez dela erreza izango, danak diren bezala kategoria hontan, ez? Lehenengoa, igandean Ibiza nolako taldea espero duzu, nolako Ibiza espero duzu? Bueno, ba, 4 fitxaketa berri egin dituzte azkenengo astean, logikoki gauzak aldatuko dituzte, beraz ez dakigu oso ondo ezagutzen dugu taldea, ikusi duguz eta aldaketak egingo dituzte logikoki, eta talde berri bat ikusiko da, eta bueno, gehiago izango da, ba, zuhur egotea edo oso gureari begiratzea, ez? Egotea gu ondo, ritmo handia sartzea partiduari, gure jokoa egitea, eta horrela, ba, gauzak, edo aukera gehiago izango dugu, ez? Gol asko jasotzen dituen talde bat da, dinamika txarrean dago, ez dakit garrantzitsua izango ote den markagailuan aurretik jartzea. Beti, ez, beti, ze kategoria hontan oso gol gutxi egoten dira, partidu gehienetan, eta aurretik jartzen zarenean beti errezagoa da, ez? Baina, bueno, kontrakoan ere egoera askotan egon gara aurten galtzen eta buelta eman diogu markagailuari be bai, kapaz gara, eta, bueno, erregistro guztiak dominatu behar dira partidu hauetan, eta, ba, bueno, 90 minutu edo gehiago, ba, onak egin, eta jarraitu gauden bidean, eta ahalik eta ondoen, eta ahalik eta hobeto, edo gauzak hobetu behar direnak, ba, hobetu, ez. Lehen aipatu duzu buruari begiratzea, zer nolako partida egin beharko du Eibarrek igandean, 3 puntuak berreskuratzeko? Bueno, ba, normalean etxean egiten ditugun partiduak, ez? Momentu zailak izango ditugu, logikoki, ze datozen taldeak oso atzean sartzen dira, eta ez da bat ere erreza jokatzea, baina, bueno, gero minutuak aurrera doazen ahala, taldeak aurkitzen ditu hutsune horiek, ez? Baina, bueno, ikusiko dugu partidu guztiak ezberdinak dira. Zaila da esatea aldez aurretik ze partidu mota izango dan, ez? Bueno, lehen aipatu duzu, Ibizak lau fitxaketa egin ditu, Eibarrek bat. Nolako jokalaria da Arana? Bueno, Aranak normalean beti golak sartu izan ditu, ez, gaztea da, baina bueno, egia da oraindik bigarren mailan ez daukala esperientziarik, edo oso esperientzi partidu gutxikoa, ez, orain lehenengo itzulian Villarrealekin jokatu dituen minutuak, baina da dator laguntzera, bat gehiago izatera aurrek aldean, eta bueno, da jokalari bat gola beti buruan daukana, eta horretan laguntzera dator, ez. Mugimendu gehiago espero dituzue, ala ez duzue hori ez? Ez dut hori nik eramaten, hori klubak eramaten du, eta guk daukagunekin oso pozik gaude, eta horiekin egingo dugu aurrera, ez, gero merkatuak esango du, edo klubak esango du ze mugimendu egin, edo zer ez egin, edo. Urteko lehen partida da, ze eskatzen diozu 2023 horri? Eskatu, futbolari ezer, gerrarik ez egotea, eta jendea hobeto bizitzea, eta horrelako gauzak, ez? Futbolari ez diogu ezer eskatuko, baina bai gizartean aldaketa batzuk egotea, eta jendeari, onena oparo diogu, eta jendea hobeto bizitzea, eta pakean bizitzea, eta horrelako gauzak, ez? Bueno, 2 semanas sin competir, ¿cómo están los jugadores? Bien, han entrenado normal, llevamos una semana muy buena de entrenamientos y bien, quitando Correa, que está sancionado y lesionado, Vadillo, que ha estado también, ya está entrenando, pero ha estado también lesionado durante un par de semanas, ya ha entrenado ayer con el grupo, y Gustavo Blanco, que está lesionado también para varias semanas, y el resto yo creo que está bien. Me imagino que con ganas de disputar un partido, ¿no? Viste además cuál fue el último encuentro de Copa para quitarse esa espinita, ¿no? Bueno, en Liga venimos yo creo que de una muy buena racha y ahora llevamos 2 semanas sin jugar, esperamos empezar bien la segunda vuelta, como creo que todos los equipos quieren ahora. Todos los partidos ya es como una cuenta atrás y todo el mundo se juega mucho y intentar empezar bien la segunda vuelta ganando en casa, ¿no? ¿Qué valoración haces de la primera vuelta? Vamos en ascenso, ¿no? A un punto del primero, segundos, y la valoración solo puede ser buena, ¿no? Siempre hay cosas para mejorar, lógicamente, pero estamos en ascenso y hemos hecho creo que una gran primera vuelta y esperamos poder repetir en la segunda también. Has comentado antes, ¿no? El Eibar viene haciendo buenos partidos en Liga, especialmente en Ipurua. Ahora además toca coger aquí a los dos últimos clasificados. A priori, en esos dos encuentros, el Eibar parte como favorito. Bueno, ser favorito nunca ha dado puntos ni victorias, luego hay que demostrar en el campo, ¿no? Creo que ahora todos los equipos hay mucha competitividad y nosotros intentaremos hacer un buen partido y ganar, pero tema de favoritos y eso nunca se cumple luego, no tiene mucho que ver. Ardillo decía ayer que eran partidos trampa estos. Bueno, partidos trampa no creo, porque es como partido trampa, es como cuando crees tú estás muy seguro de que vas a ganar y luego no ganas y te sorprenden, ¿no? A nosotros si nos ganan es porque van a ser mejores, no porque nos vayan a sorprender, porque creo que el equipo es consciente, trabaja siempre bien, y no creo que sea en ese un partido trampa, porque sabemos de la dificultad que va a tener el partido. Cuando ya lo sabes desde antes, todos los partidos en esta categoría son muy igualados y da igual contra quién juega. Siempre decimos lo mismo todas las semanas, pero es que es así. El domingo viene un Ibiza en última posición, no sé qué equipo te espera. Es un equipo que seguramente hará cambios, tiene jugadores nuevos que ha fichado ahora, seguramente veremos una versión buena de ellos, mejorada, seguro. Tiene un entrenador con mucha experiencia también, han traído jugadores nuevos para reforzar el equipo y siempre esperamos un buen equipo rival y más nos preocupamos de que se vea un buen Eibar, ¿no? Eso siempre va a ayudar más a poder ganar. Lo de siempre, un equipo necesitado de puntos, ponerse por delante en el marcador, importante. Sí, en estos partidos, en todos, ponerte ahí suele haber pocos goles en segunda, ¿no? Es una categoría que los goles son caros y siempre que te pones por delante tienes más posibilidades de ganar, ¿no? Pero es verdad que también cuando nos hemos puesto por detrás en el marcador somos el equipo de la liga que más veces ha remontado y Bueno, intentaremos ganar, ¿no? Sea poniéndonos por delante o remontando, pero lo más importante es ganar. ¿Qué Eibar esperas ver el Ipurua domingo? Bueno, el que se está viendo durante todo el año, ¿no? Esperamos ver un buen equipo y con las dificultades que tienen todos los partidos, pues sabiendo que el Ibiza nos va a poner las cosas muy, muy difíciles y intentar parecernos lo máximo posible a nosotros, ¿no? Ya ha llegado el primer fichaje, por ahora el único. Arana, ¿qué nos puedes contar de él? Bueno, Arana es un delantero centro que viene del Villarreal B y tiene una característica de hacer goles, ¿no? Tiene una muy buena definición y viene a ayudar, ¿no? Con todos los que estamos, pues a ser uno más y a participar cuando le toque y a demostrar que tiene un sitio en el equipo, que puede jugar minutos por delante de otros que están, ¿no? Viene a ser uno más y a ayudar en esa posición. ¿Y a 2023 qué le pides? Pues no sé, lo primero que se me ocurre, pues que no haya guerras, que haya paz, que la gente viva mejor de lo que vive y esas cosas le suelo pedir, ¿no? No le suelo pedir otras cosas.